Bi urte hauetan, oinarri sendoago bat jarri dugu aurrera urrats berriak egiteko. Eztabaida horren fruitu, nolako militantzia, talde eta antolakunde izango garen aurkezteko bildu gara gaur hemen. Eta beraz, lehenik eta behin zorionak. Zorionak hausnartzen, eztabaidatzen eta talkak mahai gaineratzen egon zareten kide guztiei. Jakintza kolektiboa eta jakintzaren kolektibizazioari esker, heldu gara gaur hona proposamen batekin, militantzia feminista baterako proposamenarekin. Aitortza berezia egin nahiko genuke baita ere, herri, auzo eta unibertsitateetan dinamizatzen egon zareten urratseko arduradun guztiei. Ez da lan erraza izan, baina zuei esker hausnarketak Euskal Herri luze zabalean elkarrekin ematea lortu dugu. Zorionak! Amesten dugun Euskal Herria lortzeko bidean prestakuntza izan da hau. Feminismoak erakutsi baitu mundua eta sistema eraldatzeko gaitasun izugarria duen mugimendu eta pentsamendu politikoa dela. Horregatik egin dugu urrats feminista. Gazte antolakundearen eraldaketa gaitasuna biderkatzeko anbizioa dugulako. Dena zalantzan jarri eta birpentsatzeko ariketa izan da. Emozioz beterikoa. Bide horretan, amorrua, poza, tristura, anbizioa, harrotasuna bizi izan ditugu. Horrelakoak baitira eraldaketa prozesuak. Gure gorputzak goitik bera zeharkatu eta barrenak mugitzen dituzte. Beti ere horretarako prest aurkezten bagara. Buztin zati bat bezala, gure izatea, funtzioa, forma eta egitekoak aldatzeko edota berregiteko prestutasuna eta konpromisoa oinarrizko osagai izan ditugu prozesu honetan. Gaur, konpromiso horretan berretsi eta pauso bat gehiago emateko konbikzio osoa dugu. Urratsonek egiteko bi nagusi zituen. Lehenik, kongresuan ebatzitako estrategia feminista osatu eta garatzeko zimenduak jartzea. Finean, antolakundeko egiturak eta kideak eragite feministarako prestatzea. Hau jarduteko bitarteko zehatz eta egingarriekin osatu nahi izan dugu. Argi baikenuen, militantzia feministarako gure proposamena ezela ikuspegi hutsa edota betaurreko moreak janztea. Haratago joan nahi izan dugu. Arautuak eta zehaztuak dauden praktiken multzoak identifikatu ditugu. Eta baita hau konkretura eraman ere. Egitura, informazio kanalak, erabakimen marko eta prozedurak baldintzatzen eta egiteko modu berriak sortuz. Horiek, boterearen banaketa, kolektibizazioa eta elkarrentzuketa oinarri izango dute. Egiteko modu horiek, historikoki, emakumeon lidergotza ardaztu dutenak izan dira. Baina emakume sozializatu izanagatik, ziurgabetasuna, zalantza eta menpekotasunetik hartutako jarrerak izan dira. Orain, hauek emakumetasunetik deslotu eta praktika politiko estrategiko gisa kokatu nahi izan ditugu. Eta norabide horretan, neska trans eta boieron lidergotzaren alde apustu egiten jarraituko dugu. Bestetik, gure proiektu politikoan berretsita, ernai eskola feminista izan eta eraldaketa sustatzeko duen ardurari heldu diogu. Gizarte honen despatriarkalizazio prozesuan ekarpena egiteko erronka jarri bai genion gure buruari. Gure antolakundea eraldatzen ari gara, Euskal Herri feminista irabazteko. Antolakunde iraultzaile batek amesten duen proiektu horren isla behar du izan. Eta guk, Euskal Herri feminista amesten dugunez, feminista izango da gaurdanik gure praktika. Horretarako norbanakoak ezinbesteko papera jokatzen du baita ere, eta ez soilik ni militanteak. Pertsonala, politikoa dela, aspaldi erakutsi ziguten pentsalari feministek. Baita egunerokotasuneko erabakiak politika egiteko ezinbestekoak direla ere. Nola aurkeztuko naiz munduan, norekin harreman du,
zer jantzi, zer kontsumitu, bizitzako eremu ezberdinetan kontzientzia garatu eta sistemak bideratu nahi gaituen bizi estilo hegemonikoari uko egitea eskatzen du horrek. Eta ernaiko militanteok badakigu utopia bezala saltzen diguten bizitza jarraitzeak zer suposatzen duen gazteontzat. Ezegonkortasuna, prekarietatea, buruhausteak, osasun mental kaltetua izatea, harremanen likidotasuna, bakardadea, konpromiso eza eta abar luze bat. Bizi estilo hegemonikoari uko egitea eta bizitzeko modu berriak eraikitzea beraz, eraldaketarako sujetu garenon ekintza iraultzaile gorena da. Noski, kontraesanak izango ditugu, baina hauen gaindipenaz bakarrik lortuko dugu aldaketak eragitea. Eta norbanakon papera ezinbestekoa bada ere, ez dugu bakarrik egingo. Bakarrik egiteko zailak iruditzen zaizkigun horiek, elkarrekin egiteko gaitasuna dugula dakigulako. Eta eraldaketa pertsonala bada ere, kolektiboan egiteko hautua hartu dugulako. Gaurkoarekin beraz ez da ezer amaitzen. Asko izan dira identifikatu ditugun erronkak, diseinatu ditugun mekanismoak eta hartu ditugun erabakiak. Hauetako batzuk, praktikan jarri baditugu ere, pausu gehiago, jauzi handiagoak eta anbizio gehiagorekin emateko ordua heldu da. Herri eta norbanako aske izatea ukatzen digun egiturazko zapalkuntza honen aurrean ekiteko gazte antolakundea egiturazko balio feministak dituen tresna izan behar da, izaeran eta praktikan. Gugandik hasita amesten dugun Euskal Herri feminista irabazteko. Gora Euskal Herria askatuta! Gora borroka feminista! Gora Ernai!